gerra eta berarmatze testinguru batean bizi gara, eta, bueno, aspalditik hemen Nafarroako herriberan paraidaitzen ari gara poligono eremuko kontua, eta horren baitan dago ere Ablitazko aerodromoa, orain arte garrantzi gutxi eman zaio, baina hori parte osatzen du militar entramado batena, badago Zaragozako San Gregorio basea, Bardeako poligono tiroa, eta badago Ablitezko aerodromoa. Ablitezko aerodromoak kalte egiten du Ablitazko eta Riberako ingurumenari, ekonomiari, eta hori dela eta gaur bildu gara hemen Ablitazen, gainera hori Errigorako auzolana eguna dela aprobestuz, eta orduan denok bildu gara hemen, eta aerodromoraino martxa egin dugu, hori guztia salatzeko, eta 2028ra begira, hori indarrak biltzeko, eta poligono eta oroar armada eta militarismoaren kontrako borrokari hauspoa eta bultzada eder bat emateko. Batea! Herriarentzako!